Azken aldian denon ahotan dabil mindfulness hitza. Arreta osoa orainean zentratzen laguntzen duen teknika bada. Une bakoitzean pentsatzen, sentitzen edo egiten ari garenean arreta jartzen erakusten du. Horrela estresa, antsietatea eta depresioa arintzen laguntzen du. Pablo Lasagal Pasoro mindfulness instruktorea da, eta berak eman digu teknika honen berri. Mindfulness da ekialdetik datorren teknika bat, eta berez da nola egon orainean. Oda, arreta osoa orainean onartzen eta epaitu gabe. Nola egon orainean, eta egote honek sendatzen gaitu. Sendatzen gaitu eta gaina da beharrezkoa gure barneak ezagutzeko eta beste gizakioekin harreman sano bat edukitzeko. Mindfulnessa izan da ekialdetik eta mendebaldetik datozen zientziak, hau da guk dauzkegun psikologia hemen, ez? Eta ekialdean dauken meditazioa, bi hauek ustartzen dira, orduan zer nola da saio bat, alde bat dago praktikoa eta bestea teorikoa, eta praktikoa da gutxi gora bera ez dena binon asko, esan dezakegu dela lehen meditazioa zena, ez? Dena den gaur egun mindfulnessek jaso ditu psikologiatik eta gauza asko egunerokotasunean nola erabili ekialdeko jakinduri guzti hori. Onurak lasaitasun handiagoa, kontzientzia, gauzak ikustea pixka bate, desapego pixka batekin, distantzia pixka batekin gauza bestela emozioak eta harrapatzen gaituzte. Orduan, ematen dizu, egoteera bat, observatzaile, behatzaile moduan egoteera bat, nun, esan dezakegu erabatean eta umeenkin dagokiola eta familian, familian pentsatuta, erabat egoteko sano. Normalean mindfulnessa gehiago egiten da sufrimendua dagoen lekuan. Dagoen lekuan, estresa, ansietatea, olako gauzetan. Gertatzen ari dana, harremanetan zabaltzen ari dela mindfulnessa. Eta orduan, harremana dagoen leku guzietan mindfulnessak zer ikusirik dauke. Zerbait garbitzeko eta zerbait ondo egiteko. Mindfulnessak daukena da gauza bat, lana egin behar da. Osa, enpoderatzen gaitu, baina lana egin behar da, etxean lana egin behar da. Hau ez da horrelako zientzia hori nun, eman pastilla bat, pirula bat eman, eta jazta, sentatu zea. Ez, hau zuke arduratu egin bertzea, bizitzarekin arduratu bertzea.